jende guztita, zein behiu. Bakin doa jun? Hogeita bost urte. Errez, esatia. Jendazon bat eratzen eta kuriosidade pixka eta atitea hasi eta adare kaina. Tapatuta zeolako, estalita nola daun, egia itezunen eta bazan jutu ziren frontoi batea, o bestela honea etorri eta aukera hori manteziun, honete hori. Eskeitan hasi ginen ibiltzen nauzoan, eta horrek ekarrizun, rampa bat zegoen usabalen, eta klaro, rampa hori kendu egitzuten, eta beratu ginen rampa gabe. Eta orduan erabaki genuen, etxe okupatu honetan, rampa bat zutera, eta hemen daude, 25 urte eta gero hemen daude rampa. Guri esker. Martik ez gariren egunetan, uarkalak ikusten horbetan, ez naiz. Nekea, abesti txauekin eusteko gai. Eta plazetan izioetan, aurkitzen saiatu naizenetan, kontra pixu atez bakarra eta penak eozteko zain. Hemen, eske gaur asko masaian, baina hola, bat esatezula. Bat esateko hola. Nire gati, jende asko zagotu hemen, nagoen laguna azkatu. Beti jokizu jende berria zautzeko gaitasuna hemen da erreztasuna hemen, ez? Bai, horretik. Zatotzen ez, handik dileko jendea hau eta amistadea handi bat bat berekin da. Ni esateko sensazioa botatzea narrapatikan, o botatzea ordu onditikan sensazioi lehenengo aldiak biztezunen, da, hoxe. Como botatzen zenen lehenengo aldiz por la primera sensación, pues, Hogeita bost urtetan, kendu bat hobi gaintzeko guztitan atera naiz. Osea, soy el alma mater del eske. igual, aguantatzen honek bunbereneak, eskeiparkak horrexe jarraituko. Porque pasai 25 urte eta ez da aldatu
lurra ez, Formuleno gorria Lurra gorria zan, hemen atxatzen ginen. Baina... Gaitza guztikin gorri. Zapatia gorria, lurra gorria, Bai. Iragana ipeita segida ikuste jot. Skatepark kontan ez hainbeste, porque danak Usabalen kontzentratzea, baina nik uste hau txapelketa hau jarretuko dugula mantentzen. Aurtengoa 25garrena da. 25garrena da, eta nik uste beste 25 ez dingo egingo, baina beste 5 10, a ber. Eta jende asko ezautu nuen skateparken eta harremanagatik eta hola azken hemen bukatzen genuen. Bai egun, bai txapelketatan, bai egako... Guk adibidez, txikia ginala, ez zuen Tolosan skateparkik eta kalen egitze ginen aso. Eta egitze ginen, eskaiatan, gordillotan, arkitzen den guztiak. Gero, batzen naiz, igual 10-15 pertsona egitze ginela kaletik, skateakin, zolo modun, azkenen hemen bukatzen genuela. Zala, lehenengo skateparka ikusi genuen. bigarren urtean etorriko nintzen lehenengo aldiz ikustea, kompetizioa, eta gero ja hortikan urte batea beste bita, ia kompetitzen hasiko nintzen. Ze, claro, nivelak inta hola, igual pizka hasieran lotxatitzea hola, baina kompetizioa hain etxeikoa, nun bai matizula gogi. Ikasiko batzitzen hasi nintzen, hasieran, eta gora autogestioa, eta gaztetxek, eta euskal gazteri, eta azteko. Ona. Ordu, harremanuna daukeoa ezautu ginenetik, eta hori Eta kristotoki politia da, berritu barautu egiten. Berritu barautu, eta
Aurrea, osea, 25garrena eta 30garrena arte. Txapelketa zeitzuko ipar gehiago dira, bastante txapelketa prestatzen eta jendea elkartzen eta oso giro politia batea nik uste tortziko Inguruko jende asko etortzen da azken handien, baita Goierrialdeko jendea, baita Donostialdeko jendea eta giro lan kontatzen dut eta batez ere ondo pasata, disfrutatu izotzeko nahi dut. Txapelketa, ez dakit batzuk irabazi, beste galdu, baina bueno, hori da ez dago, azkenen lagun arte giroa da eta ondo pasatzea. Batez ere horregatik dugu txapelketa, guk zer nahi ino, ez? Ni izmoño gona ez dago jegu. Da bello elkartzea eta hemen disfrutatzea, eta ja 25 urte hola egintzea, igual bai dela gure partetik antze kultura ez dio gehiagin sumatzen, kompetizioa adibidez oso ondo dago, eta igual honako beste proiektu gehiago falta zaizkigu jende gehiago animatzeko, baina bai momentu zaila ikustela. Lander, zer etorkizun ikusti duzu Bonberenako skateparkei? Guk inbarko dugu. Montatu barko dugu eta autogestionatu, tio, bidezera. Zer etorkizun ikusti duzu, eraldaketa bat, hola segituko, historikoki hola agatukoa, berrikuntza bat... Nika, tio, egingo nuen, tio, ez. Hau azparri hitz egiten duen eta... Toki eukita, hori dara zaina beti izan dut berdinet, tio, eta toki eukita, aurrera, tio. Gero hemen, negun azten lanen neurie, aztu ja patinatzez eta... Zakaba da, tio, hau eskerra daukutzera, baina, bueno. Bazkaria egiten, gero barra erikitu adirengo kamarero, eta... Bai. Holaxe. Bueno, eta nik txikitako horretapen badauketena da, hortze gineanen kale guztik patinatuta gero, honet hortze gineala, eta beti ditzen, ensaiatzen aizian, den ensaiatzen hor goran musika taldek eta normalen libre eukite genuen, baina askotan etortze ginean da nola ensaiatzen aizian bat genuen hemen soinu asko egin eta hori izatetan pena, ez? Eta gineanen da, bueno, biharrea azalduko, Hoi askotan eta esan, bai diskak garatzen aiziala, bai ensaiatzen aiziala hemen, baina bai urrengo ordutan kontzertu zegoela, azkenen
pintzaten. Baina, bueno, altzanen egurra ematen. Bertan indako. Nik uste, skatean hasi nintzen 18. urte orduan, 20. como máximo hasiko nintzen ja konpetitzen. Igual 19. da eta ez dakit. Eta zu? Eta nik bastakit, tío, neko ezautu nunen, igual ya zazpi bat urte, izango ja, ez dakit. Baina hasieratik hasi ja, osea... 25 urte ditu, Bai, ez gu ezautu ginen netik izan.